Antsoaingo sokatira taldean dagoen Jone Almendros dugu gurekin platoan. Kirolean dauden kristalezko sabaiei buruz pixka bat hitz egiteko. Ongi etorri, Jone. Eskerrik asko. Zer moduz? Pues ongi pixkat urduri, baina ongi. Bai, normala da, ez hitz egin dugun azkenean, ez da hain ohikoa plato batera joatea. Ba, ez da nire egunerokotasunean egiten dudan zerbait, baina irrikaz. Hori da. Ez eguzu, zer egiten duzu zure egunerokotasunean, ez? Zergatik ekarri zaitugu, konta iguzu. Ni banago Antsoaingo sokatira taldean, bertako kirolaria naiz, eta hortaz gain bertako aurren entrenatzailea naiz. Eta pixkat horren inguruan hitz egiteko eta emakumearen papera horren inguruan aipatzeko eta garatzeko, ez? Hori da, ez? Azkenean kristalezko sabaia ditzen den programa honetan, horretaz aritu izan gara, ez? Gainontzeko emakumeekin, ez? Nola, azkenean, gaude munduan, ez? Zenbait, ja orokorrean zaila da batzutan, ez? Emakumezkoendako, zenbait sabaia edo apurtzea, edo aukera berdinak izatea, ez? Baina, baude sektore batzuk gainera, ez? Adibidez, indarrezko kirolak, edo, ez? Beti ikusi direla, hori sektore maskulino batendako zirela, edo, ez? Egia da, askotan indarrak lotuta dauden kirolak baudela gizonezkoei bideratutagoak, eta berriz, adibidez, ez da, patinaje artistikoa edo horrela nola emakumeentzat diren kirolak badirela beste mota batzuetakoak, baina sokatiran egia da ez dela nire ustez justu desberdintasun handian abaritzen den kirola, badagoelako nola baiteko berdintasun bat gizon eta emakumeen artean, eta hori. Eta berdintasun bat aipatzen zuenan, diozu, jende kopuru bera dagoela, emakumezkoen aldetik eta gizonezkoen aldetik, edo diozu, nola, zertan... Alde batetik, ez da ea gauden emakume eta gizon kopuru berdinak, gutxienez, Antsoain sokatira taldean gaude kopuru nahiko egonkorra, eta entrenamenduak egititugu denok batera, ez dugu ezberdintzen, eta hortaz gain, uste dut txapelketetan eta gero kirolari bezala ez diogula garrantzi gehiago ematen sexu bat besteari baino. Eta orduan, nire hori iruditzen zait ez dela kirol guztitan gertatzen. Hori da, ez, adibidez, futbolean ez, beti, lehenengo mailako emakumezko futbola edo gizonezko futbola, ez dago parekatua, ez zertarako. Zentzu horretan, ez? Bai. Eta afizio aldetik, igual, herri kirol bat denez, desberdin ikusten da, hori, azkenean ez dagoela hain bereizia? Bai, uste dut badela, agian bada, ez delako hain famatua edo popularra den kirol bat, baina gehienetan, txapelketak egiten dira batera, nesken txapelketa, mutien txapelketa eta txapelketa mixtoak, badirela bisexuko kirolariak dituzten txapelketak, eta orduan, uste dut azken finean, momentu berdinean ikuste dituzunez guztiak, ez dela hain zaila nola baiteko desberdintasun horrekin apurtzea. Bai, ulertzen zaitut. Agian, horrelako formulak hasi dira egiten baitera beste kirol batzuetan, ez? Adibidez, partiduak, uste dut Barsak egiten duela, ez? Emakumezko partidua daudenak, gero gizonezkoa atzetik, eta horrela, afizioa ere joaten da biletara, ez? Eta horrela, igual, pixka bat sustatu ere, zezkenean, lehen, adibidez, futbolean adibidez, gizonezkoak egin behar zuten kirola, zelaia ezin zen ukitu, egon behar zezakizen baten, aurkitu gabe, ez? Eta igual, zuen kasuan, ez, beti zaudeten ez nahaztuak, edo... Azken zinean, egia da hori izan duzun dezala futbolean eta horrela izan daitekela estrategia ona emakumeen futbola ez ikusteko, jartzea geroago gizonezkoena, zeren horrela da, ja ikusiko dudala gizonezkoena, ikusi dezaket ere bai aurretik datorrena. Eta herrikiroletan hori bai egia dela, azken finean dena batera doanez, dela asko errazagoa. Eta hortaz gain, ustu dalako, azkenean ez gaudenez hainbeste kirolari, badago aukera hori denok batera egiteko, azken finean,
izango bagina milaka kirolari sokatira barruan izango zela zailagoa. Eta orduan agian bai aurkituko genituzkela desberdintasun gehiago, baina oraintxe bertan da nahizko pareko alde guztidatik. Zure kasuan, taldean, zaudete bakarrik emakumezkoak edo mixtoa ere egiten duzue? Ez, gure taldean bagara mixto, entrenamendu guztiak izaten ohi dira mixto, baina gero bai txapelketetara bideratzen dugula bai alde batetik emakumeak, beste batetik gizonak eta mixtoa ere bai. Bada, gehien bat pisuaren arabera erakutsi dezakegun edo atera dezakegun taldearen arabera. Pisuarena da ere movida bat sokatiran, ez? Bai. Ze, ailegatu behar zarete pisu konkretu batera, baina talde osoa, ez? Orduan batzutan igual, kompetizio baina nago jaitsi behar duzu edo igo behar dituzu ezak izan bat kilo, ez? Bai, kontua da sokatiran, pixka taldeen artean nolabaiteko berdintasun bat aurkitzeko jartzen dela pisu maksimo bat, eta orduan zure taldekidekin batera ezin duzu pisu hori baino gehiagoko pisua eman. Azken finean, edelako supergarrantzitsua eta ematen delako kriston bentaja, izatea egotea adibidez 10 kilo goitik edo 10 kilo azpitik. Eta ondorioz, zu talde bezala joan zaitezke 30 kilo azpitik nahi baduzu, baina badakizu bazoa zela nolabaiteko desbentaja batekin. Eta horregatik jartzen da pisu maksimo bat. Batzutan, talde batzuk jaitsi behar dute pisuz, beste batzuk igo, edo taldekideak aldatu pisu horretara hurbiltzeko. Eta igual ez du zertan ikusirik, ez? Baina horrelakoak egin barritu zuenean, jateko modua eta hori, eragiten dizue pixka bat psikologikoki, ze azkenean, zaudenean hor kontrol horrekin, ez? Hau ezin dut jan edo hau, ez dakit. Claro, izan litek, ez dakit, gure ezin dut hitz egin beste taldeen alde, beste taldeen alde, baina egia da antxoainen normalean egiten duguna badela pisu handia jaitsi behar badugu aldatzen ditugula kirolariak. Saiatzen gara, badakigu badela garrantzitsua, baina ez zaigu iruditzen pena merezi dela, eta agian talde bat konprometitzen da, gu bagara lau, badakigu oso ongi egingo dugula batera eta nahi dugu pisunetara ailegatu. Konprometitzen gara eta punto, baina bestela beti daukagu aukera kirolari asko garenez, aldatzen duzu zarete zu eta zu, eta horrela sartzen dira beto, eta beti saiatzen gara alik eta gutxien jaitsi beharra. Zeren, bai. Ez, bestela izan daiteke pixkat... Bestela izan daiteke pixkat burrada batzutan. Bai. Eta zuen artean, entrenatzen duzuela gizonezkoak eta emakumezkoak elkarrekin, ezberdintasunak ikusten dira jarrera ez edo ezakite taldean jokatzeko moduan? Izan, batzutan bai, beste batzutan ez, bakoitza bagara ezberdinak hori beti, baina egia da, agian ikusten dudala, agian mutilengan nola kompetitibitate gehiago, ez izugarrizkoa eta ez mutil guztitan, baina agian bai emakumeengan baino, kompetibitate gehiago, eta gero gainontzeko gauzetan ez hainbeste. Eta kompetitibitate gehiago bestearen aurrean, ez? Etxaila edo kontrakoarekin konparatuta, edo baita ere taldean bertan? Haien artean? Kideen artean, Bai, hori da, kompetitibitate sentsazio hori, baita ere da taldean edo bada aurkakoaren... Ni taldearen barnean ez dut kompetibitate gehiegi ikusten, sokatira badelako oso talde lana, badaude beste kirol batzuk adiz, eskubaloia, saskibaloia, futbolatorra badirela talde lana, baina sokatira nire ustez badoa pauso bat aratago, bazaretelako guztiak nola bloke bat, orduan, batek gaizki egiten badu, nire ustez bada... Domina baten moduan, ez? Nire ustez bada, denak bazarete bloke bat, eta orduan, da oso zaila zure taldekidearen kontra konpetitzea, horren kontra joatea. Eta, gero nola uste duzu zure kasuan, ez? Zer erakarri zizun edo adibidez horrelako kirol batera sartzera? Ni txikitatik kirolak asko gustoko ditut, eta kirol anitzak frogatu ditut, egin nuen eskubaloia, egin nuen zirko urte batzutan zehar. Kontua zen, saiatu nintzela talde kirol batzuk egiten, eta bazen batzutan, nolabaiteko beldurra,
taldearentzat oztopo bat izatea, baina llegatu zen momentu bat, esan zidatela, esatea da txantrean, sokatira talde bat, zuen adinekoa, eta puntatu nintzen frogatzeko, izugarri gustatu zitzaidan, bai sokatira eta bai herri kirolak, eta oso lagun onak egin nituen bertan, oso talde polita izan genuen. Gero ja gure adineko taldea desagertu egin zen eta alduekin pasa ginen kirola egitera, eta nik joan nintzen antxoainera, baina bazegoelako nire adineko jende gehiago, ez beste arazoengatik. Eta egia da, izan zela pixka bat zerbait egiteagatik, eta azkenean bilakatu da urtero egiten dudan kirola. Bale, eta iruditu zait interesgarria, oztopo bat izango zinela, eta hori zergatik? Ez dakit, beti iruditu zait, nire adibidez eskubaloian gustatzen zitzaidan pilo bat, nire zaidana gustatzen badira txapelketak, orokorrean. Zeren bertan dago presio bat, ongi egin behar duzulako eta sentitzen nuelako, agian gaizki egiten nuelako, edo ez dela benetan izan behar, baina adibidez eskubaloian, nire zitzaizkidan bat ere ez gustatzen txapelketak. Eta sokatiran sartu nintzenean, bazen nola txapelketen barruan badago beste ambiente moduko bat, edo beste giro bat, eta gustorago sentitu nintzen, erosoago, eta pozik noa orain txapelketetara. Beraz, gehiagizko kompetitibitatea dagoen ere muetan, ez ara oso gustora sentitzen? Ez, barago beto hori, dagoenean lankidetza eta horrela, gustoko eta askoz gehiago bai. Zuk uste duzu hori emakumezkoak orokorrean sentitzen dugun zerbait dela? Ni uste izan daitekela agian bai emakumeek gehiago sentitzen dugun zerbait. Ez zergatik, baizik eta horrela ez zitu gaituzterako eta guretzat agian ez delako hain garrantzitsua irabastea, baizik eta ongi pasatzea edo hoberena egitea eta listo. Baina gero hori pertsonaren arabera aldatzen dela uste dute bai. Eta zenbat talde daude orain emakumezkoak sokatiran? Pues esango nizuke, ez nago ziur, baina talde bakoitzeko esango nuke, agian ez guztiek, baina talde bakoitzeko talde bat seguru. Antxoainek badauka, txanterrak badauka, berriozarrek badauka, beti gazteek badauka, arak sestut baietz ere daukala. Adibidez, baude Frantziako batzuk badirela, nongoak dira? Zuraidekoak, badirela herri bat, horiek adibidez badira bakarrik mutilak, baina uste badirela bakarrak edo iak bakarrak badirenak bakarrik mutilak. Eta pixu bera baldin baduzue, hau da, mutilezko talde bat pixu bera baldin badauka eta emakumezko talde bat pixu bera, konpetitu duzuen zuen bata bestaren kontra edo zer? Ez dakiz planteatu halko zen, baina oraintxe bertan hori ez da egiten. Badaude gizonezko txapelketak badaukate pixu bat, emakumezkoak badauzkate beste bat, eta gero mixtoa daukate beste bat. Orduan horren arabera, baina uste dut ez zela eginako zen, baina izango zen zaila azken finean, adibidez, gehien bat, mutilek pisatzen duten ez gehiago, beharko zirelako kirolari gutxiago, eta ni uste izango zen zaila bi taldeen arteko oreka bat bilatzea bai. Bale, eske, sokatira bada indar kirol bat bakarrik, ze batzutan, nik uste sentitzen dela indarraren kontuarekin, orokorrean, gizonezkoak aldutela pixu gehiago hartu, ezak zer, eta badago kontzientzia bat aurrekoan izan genuen suhiltzaile bat, baita ere bera alpinista zen, eta esan zigun, zegoela pixkat koteraino, beti zela indarraren kontua, ari zirela, beti izaten joan, eske emakume gehiago baldin badute ez dugu indar bera izango, ezak zer, badaki zer. Eta gauzak agian ez dira bakarrik indarra behar, gauza egiteko. Bai, sokatira, nire ustez, indarra beharrezkoa da, noski, baina hortaz gain, estrategia eta konstantzia oso garrantzitsuak dira. Azken finean, adibidez, badago txapelketa bat, badela lau bider laukoa, badira lau kirolarin kontra, eta egiten direnean kadetetan, badirela 14-15 urteko neskamutilak, adibidez, niri gertatu zitzaidan behin, joan ginela talde bat, non sartzen ginen pisoaren barnean 5 neska, eta beste taldea bat ziren 4 mutil, bagiren neskak mutilen kontra. Pisuaren arabera gusartzen ginen 5, kadetetan hori baimenduta dagoen zerbait dela, gero absolutuan badirela helduagoak direnak hori ezin da egin, badagorako pisua zerbaitetarako. Baina ni oroitzen naiz, txapelketa horretan irabazi genuela, ez indartsuagoak ginelako, baizik eta mutilak ez zekitelako tiratzen. Egiten zuten zeukaten kriston indarra, guk baino askoz gehiago,
Eta tiratzen zuten besoekin, baina llegatzen zen momentu bat, 30 segundu pasa ondoren, galtzen zutela indarra. Eta momentu horretan gu geneukala teknika, iraunten genuen gehiago eta irabazten genuen. Orduan, nire ustez, bai indarra garrantzitsua da, baina azken finean bakarrik indarrarekin ezin da sokatira irabazi. Orduan, teknika ere bai da super garrantzitsua. Eta nola ikusten da estereotipo bateri lotuta, emakumezko, sokatira jokatzen duen emakumezko bat, zure ustez? Edo nola ikustarazten da hori, ez? Pero ez dakit esan uste dut, jendea uste duela bagalera superindartsuak, supereuskaldunak, zeren sokatira eta euskera badago nola oso harreman dut azken finean herri kirolak eta bar. Baina gero ez dakit dagoen nolabiteko estereotipo txarrik, baina bueno, hori bai indartsuak eta ni aipatzen dudanean beti herri kirolak sokatira egiten dudala, beti badago nola herri kirolak ez daki zer, ez nekien bazeudela txapelketik, jendea ez daki badaudela sokatirako txapelketak. Ez delako ohikoa den zerbait edo beti ikusten den zerbait orduan. Igual ikusten da baita ere pixka bat basati moduan? Izan daiteke bai. Jende gehiena uste du hori badela indarra eta listo orduan. Egia da pentsamendu horrekin edo bertatik pentsamendu hori oinarri izan da, badela errazagoa pentsatzea zerbait basatia dela edo bakarrik indarra zerbait bruto bezala, baina ez da. Azken finean hori teknika bat super garrantzitsua, gero fisikoa, talde lana egitea izugarrizkoa eta koordinazioa lankideen artean eta barrekoa orduan. Ez da inbesterako uste du, baina. Claro, baina hori da, ez ezagunetik, ez, edo... Bai, estereotipikoki, ez, nik uste, bai ikusten dela zerbait, pertsonaia pixkat basati moduan, ez? Eta nik uste ez dela berdin ikusten gizonezko basati bat edo emakumezko basati bat, ez? Bai, agian gaude ohituagoak, ez, gizonezko basakeria ikustera, emakumezkoak baino. Baina azken finean hori kirolaren barnean, azkenean berdintzen da, bagarelako denok kirol berdinaren kirolariak. Eta uste dut badagoela pixka nola prejuizio hori informazio faltagatik edo ohitura faltagatik beste kirol batzutan, rugby eta horrelako gauzetan, jendeaz delako gaizki ikusten bertan aurki ditzakegun basakeria orduan. Bada pixka hori, desinformazio falta edo informazio falta eta horrelakoak. Entzun alduzu noizbait kanpotik, eta neska bat sokatiran jolasten, horrelako komentario horik edo normalean zure ingurukoak eta beti normal ikusi dute? Sokatiraren barnean ez dut entzun uste dut ia inoiz, norbait esatea nola, eta emakumea izanez nola egiten zu sokatira, bai hori entzun dola diez, egin behar dela zerbait eta zu egiten duzula sokatira, gongoztara super fuerte, egin dezakezuzu, edo horrelako gauza, que nire zait importa ezerrez. Claro, positiboki ez? Bai, normalean positiboki. Uste dut hori izan daitekela gehiago famatuagoak diren beste kirol batzuetan, zeren azkenean da hori, dagoenezan informazio gutxi eta jakintza gutxi sokatiraren inguruan, uste dut hori ere bai badaukala, nola zerbait positiboa albidetzen duelako ez egotea hainbeste prejuizio. Hainbeste prejuizio eta baita ere hainbeste segregazio eta ez, azkenean hori. Bai. Jolasten bezala, ez? Azkenean jolas bat izango badiz bezala eta zerbait hori, herrikoa, talde lanean egindakoa, eta bai, egia da, azkenean gauza positiboak izan ditzazke, bai. Eta zuia, adibidez, ez dakit ze bide hartuko duzun baita ere profesionalki edo, baina sentitu aldituzu beste mota bateko, ez dakit, kristalezko sabaiak edo zailtasunak edo emakumezko bezala hori zure erabaki pertsonaletan edo profesionaletan? Sokatiraren inguruan edo ja... Izan daiteke edo baitare, bai. Ez nago ziur, baina, beti dago nola baiteko presio bat, niri iruditzen zait, emakumeak badaukagula nola baiteko egora guztietan presio bat egiten duguna ongi egin behar dugula, ez daukagula akatsak egiteko aukerarik, zeren gizonezko batek egiten badu zerbait gaizki edo akatsen bat egiten badu, izan daitezke arrazoi anitzengatik, baina emakume bat beti badago presioa, sagian egin du gaizki, baina emakume delako edo honek, emakumea zene ja banekien ez zuela, badago nola baiteko beste presio bat beti dagoela hor.
aurreiritziak daudelako, ez? Bai. Orduan aurreiritziak dauden, ez? Orduan, pues. Azten zara presio horrekin, ez? Pentsatzen duzu, igual, ja pentsatuko dute ezingo dudala egin, edo. Ja, eta orduan nolak erakutsi behar duzula, hori egiteko gai zarela, eta agian ez zinen, baina ez emakume izateagatik, baizik eta beste arrazoi batzuengatik. Orduan, presio hori uste dut, beti dagoela pixka bat hor, geroz eta gutxiago gehien bat, zuk ohitzen zarelako eta ere bai konturatzen zarelako ez dela egia. Eta orduan ez zaitula zertan eragin behar, gaina, bueno. Edo mugatu behar, bai. Zer egiten duzu, zer mekanismo erabiltzen dituzu horrelako sentsazioak eto dituzunean, ez? Hori, ezakit, sindrome de la impostora, edo akatsak ezin dituzula egin, edo aurreiritzi bat dagoela emakumezkoa zarelako, eta perfekzionismo horren presioa, ez? Zer mekanismo erabiltzen dituzu? Pues, bueno, askotan, nire gustatzen zaite asko, zerbaitetan zalantza baldin baitut, lagunei erakustea edo konfiantza daukat norbait erakustea, azken finean, pertsona horiek egia esaten dizutelako eta ikusten duzu haien benetan badela haien iritzia inporta duena, ez gainontzekoek uste dutena, eta gaizki egiten baduzu hori esan nahi du saiatu zarela gutxienez, badela lehendabizi egin behar duguna, denok, eta pentsatzea bagarela gizonak emakumeak, baina guztiok gizakiak, eta badaukagula katxak egiteko aukera guztiok. Bai, hori interesgarri egiten zaitez, gaizki egiten baldin baduzu, behintzat saiatu zarelaren seinale da, ez? Azkenean, aurrera pausu hori eman duzularen seinale, ez? Nire lasaitzen dit nire burua asko pentsatzea, hau, azterketa bat edo txapelketa bat edo dena delakoa. Gaizki egin dut edo ez dut gainditu, ez dugu irabazi, baina nire uneko eguna eman dut, pues listo. Bazen egin nezaken guztia, pues jazta, ez dut lortu, baina ezin diate ezer esan. Eman dudalako guztia, eta listo. Orduan, nire ustez hori da errazena, ematea guztia beti, saiatzea beti gustoko duzuna hobekin egiten, eta listo, eta gero horrekin aurrera. Zuen entrenatzailea emakumezko bat da, ez? Bai. Eta bai gizonendako eta bai zuendako, ez? Osa, guztiendako. Eta nabaritzen da hori, izan dela dituzu gizonezko eta emakumezko entrenatzaileak? Badaukagu beste entrenatzaile moduko bat, ez duela ere bai kirola egiten. Zeren gure entrenatzailea, entrenatzen gaituen bitartean, bera ere bai entrenatzen du. Orduan bada askoz dinamikagoa, zeren badaki zer momentu guztitan, bera badago soka barruan ere bai, eta hori nire ustez eragiten du oso modu positibo batean. Gehien bat, badakilako, momentu horretan taldean nola dagoen soka barruan, zer egiten ari garen, nire ustez bada errazagoa ikusteko zer egiten dugun ongi eta zer gaizki. Baina ez dut aurkitzen desberdintasun asko, nien banago oso gustora entrenatzailearekin, iruditzen zaidalako egiten dugula oso dinamika onak, gaizki egiten duguna esaten digutela, baina ez irain moduan, baizik eta hobetzeko modu batean, eta nina gozo posik. Eta, ematen baldin badizute aukeran, emakumezko bat edo gizon bat, zer aukeratuko zenuke? Ni uste dut pertsonalki, nahiagoko nuela emakumezko bat, baina ere bai, badaukadalako barneratutagoa gizonezkoek hori badaukatela nola kompetitibitatearen alde egiteko joera gehiago, eta gero, uste dudalako niretzat gutxien egiten zaidala errazagoa, zalantzak baldin baditut edo zerbaitekin eroso ez baldin banago, emakume batengan joatea, hori azaltzeko edo dena delakoa. Eta baita izan daiteke zaintza puntu horretatik jotzen dutelako, ez? Osa, esan duzuna, ez? Ez irainekin, ez? Nik hori ikusi izan dut noizbait, ez? Baita ere gizonezkoak, gizonezkoak badaukatela zaintza puntu hori baita ere oso landua, ez? Eta bide hori jarraitzen dutenak. Askoz ere erresagoa egiten dela taldean lan egitea eta individualki hobeto sentitzea, ez? Eta badago joera bat, ez? Igual nik uste maskulinoagoa dela edo izan ohi dela askoz ere agresiboagoa eta
ezagit, iaia militarra, ez? Osan, ezagit nola... Justo gure taldean ez dut uste hori sustatzen denik ez da ezer, baina egia da beste kirol batzutan, baita ikusi ditu dela egerilekuan futboleko aurrak entrenatzen badirela aurrak txikiak, 9 urtekoak, eta egia da ikusten ditu dela haien entrenatzaileak gehienetan futbol inguruan izaten hori direla gizonezkoak, eta askotan ikusten dituzu eta ez dakit, bada nola, nire zitzaidan gustatuko norbait ume hoiei hitz egiten dieten modura niri hitz egitea, ez dakit, bada askoz modu latzago batean, edo hori irabaztera bideratuta eta beti hobetzera eta bakarrik, kirola bakarrik irabaztea izango balitz bezala. Eta beste gune asko barnean egongo ez baziren bezala. Eta uste dut asko galtzen dela hor, gehien bat aurretan. Gero ja, helduak direnean norbait, profesionalak direnean, kompetibitatean bakarrik sartu nahi direnean, edo bertan fokoa jarri nahi dutenean, ados, baina txikiak direnean iruditzen zait pixkat gehiegi, ez? Bai, gehiegi edo ez beharrezkoa gutxienez. Zu ere baita ere aldi berean entrenatzailea zara? Bai. Ze urtetako aurrekin? Banago 14-15 urteko aurrekin, badira... 15? Bai. Badira haien, bai. Hemendi, 15 urte dituztenak urrengo urtean egongo dira nire taldean, eta 14 dituztenak hemendik 2 urteetara orduan. Badira adinetik ez gertu, baina gertuen dauden kirolariak. Eta uste dut ere bai hori joko handia ematen duela entrenatzeko momentuetan badirelako ja helduagoak eta badirelako ere bai kontzientagoak entrenamenduetan serio hartu behar dituztela eta horrelakoak. Bueno, zu oso gaztea zara, ez dakiz zenbat urte dituzun zehazki? 18. Baina nola da baita ere ez? Azkenean baita ere emakume gazte bat izatea zure entrenatzailea eta gainera zure adinetik oso gertu zakit aurrak edo gaztetxo hauek gizonezkoak eta emakumezkoak diren edo mistoa da, ez? Bai, mistoa. Nola ikusten da baita ere? Autoritatea ez edo, autoritatea edo erreferente hori emakume gazte bat dela? Bai, nire taldea entrenatzen ditugu ni beste neska bat eta gero badaude 2 mutil, bagara 4. Banatzen garela batzutan, ezen garelako beti denak joan, baina egotan hori gara guztiak bertan entrenatzen. Eta nire ustez, badira neskak eta mutiak entrenatzen ditugunak noski, eta badaukate nola oso barneratuta, bagarela bere haien entrenatzaileak, hortaz gain izan dezakete nola baiteko tratu askoz gertuagoa gurekin, gaztea gara, txantxetan gabiltza, ez goaz Eurokopara, badago nola baiteko lasaitasun bat, haiek doazte ongi pasatzen dute, eta nire hortaz gain, badaukatela nola baiteko errespetu bat gugan, adibidez gure entrenatzailea beti izan delako emakume bat, eta badaukate barneratuta, entrenatzailea emakumea edo gizonezkoa baldin bada ere, kasu egin behar diotela, errespetu berdina izan behar dutela, eta nire dut ikusten aldaketa gehiegi neskak edo mutilak entrenatzen ditugunean. Interesgarra iruditzen zaitez, agian aipatzen duzuna, ez? Oso barneratua dutelako eta horrela ikusi dutelako, ez? Erreferente horiek existitzen direlako, ez? Bai. Ze azkenean, hori zure entrenatzailea emakumezkoa da, beti elkarrekin zaudete entrenatzen. Bai, herri kirolak uste dut txikienak badira lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailakoak, eta hortik bat lehenengo mailakoa, 2., 3. eta 4. Badira 6 urte bitartekoak. Eta talde guztitan gusaiatzen gara, talde guztitan entrenatzaile gutxienez emakume bat eta gizonezko bat egotea entrenatzaile bezala. Orduan txikitatik sartzen direnean taldea beti daukat entrenatzaile bat gizonezkoa eta beste bat emakumezkoa. Orduan uste dut hori laguntzen duela urteak joan ahala, ohitzera, denok daukagula garrantzi berdina eta bar. Bai, oso interesgarria naiz eta kirol bat den maskulinotzat hartu diren alderdiak edo dituena, ez, indarra, zertan, gero, praktikan, ez, oso elkartuta zaudetenez eta emakumezko referente asko dituztenez, horregatik igual suertatzen dira hauek, ez? Bai. Pentsarazten dit, ez, beste kirol batzuetan edo beste gizarteko esparru ezberdinetan, ez, horrela jokatuko bagenu, ez, edo horrela jokatuko balitz,
Ze aldaketak ikusten dira nik uste, ez? Osea, orain daukagu eskalatzaile baten irudia, ez? Hori ere asko aldatu da, ez? Osea, eskalada munduan edo zer gauzatan, osea, adibidez, orain aitare eskubaloian, ez? Badago hor beti honekeko emakumezkoen taldea dagoela lehenengo maila eta bada klub bat apostu handia egin duela emakumezkoen kirolagatik, ez? Eta geroz eta neska gehiago daude eskubaloian sartuta. Eta adibidez, Atarrabiako herrian, emakumezko pila bat, ez, hartzen ari dira. Osea, erreferenteak daudenean, ez, gu animatzen gara, ez, ikusten gara pues gai gara gu ere, ez. Osea, nire ustez hori egin behar den lehendabizikoa bada emakumei aukera hori ematea, eta eske behin erreferenteak daudela, bada asko zerrazagoa neska gazteak kirol horretara edo ikasketa horietara egitera animatzea azken finean ikusten duzulako posiblea dela. Osea, uste dut, zu badakizu egin ezakezula, baina ikustea beste norbaitek ere bai egin duela eta hori ja lortuta dagoela, uste dut ematen duela nolabaiteko lasaitasun bat eta motibatzen duela. Bai, eta bakarra ez sentitzera, ez? Ze azkenean baita esparru batzuetan bakarra zarenean, igual zu gai sentitzen zara, baina, ostras, hor beti ez dakit gizonezko ez inguratuta egon, ez dakit, ez izatera zure aldagela propioa edo aldagelak egotea bakarrik, osea, azkenean horrek ere batutan atera botatzen du jendea, ez? Bai. Orduan, bai, garrantzitsua, interesgarria, ez, nola kudeatzen zareten eta... Osea, nire ustez sokatira eta herrikiroak badira, uste dut gutxienez, berdintasun gehiago aurkitzen, edo ni gutxienez aurkitu dan kiroletariko bat. Osea, gehien bat, ni uste dut gakoa badagoela ez dela nolabait famatua edo ohikoena, zera orduan horrek eragiten du izatea nola errazagoa aldaketak egitea eta nahi dugun moduan eraikitzera. Azkenean ez dagoelako nolabaiteko gainontzekoen presio hori. Bai, baina orduan, klaro, beti ez dakit alternatiba edo bigarren maila horretan egon behar gara, ez? Hori posible izateko, edo posible alda. Nik uste adibidez, zentzu honetan, ez? Horrela eraikitzen baldin bada hasieratik, gero naiz eta hori gorakarra bat izan, ez? Horrela mantendu. Bai. Oinarriak ongi finkatza eta gero hortik aurrera gauzak dira errazago. Izan daiteke. Behin, betidanik sokatira izango izan balitz, emakumeak alde batetik, gizonezkoak beste alde batetik, ez dira inoiz nahasten eta horrelakoak, agian gaur egun izango zen ezberdina. Baina ni betidanik ezagutu danez horrela, niretzat da supernormala eta superbarneratuta daukadan zerbait, eta bihar etorriko balitz norbait esanez, ezin da mistoa egin, emakumeak alde batetik, gizonezkoak beste batetik, eta purtuko bazen dinamika hori, izango zen arraroa, talka egingo zuen, eta benetan gure gizartean zoritzarrez talka egiten duena da kontrakoa, txokatiran gertatzen dena. Eta nola ikusten duzu sokatiraren mundua eta emakumezko sokatiraren mundua gehien bat, hemendik adibidez 5 urtetara? Hombre, nire ustez, edo berdin, edo hobeto esan nahi dut, geroz eta aurren talde gehiago agertzen ari dira, ikastola gehiago sartzen ari dira sokatira munduan, eta talde guztietan baude bai neskak eta bai mutilak, eta ondorioz ez dut uste atzerapena edo atzerakada egitea. Uste dut mantenduko dela orain gauden bezala, nahiko ongi gaudela, edo egongo direla geroz eta neska eta mutil gehiago sartuko dira sokatiran, eta sustatuko dutela gehiago. Eta ze aldaketak ikusi nahiko zenituzke? Adibidez, kirolaren munduan orokorrean, baita ere sokatiran izan daiteke? Kirolaren munduan, nire gustatuko litzaidake, pixkat, agian oraintxe bertan pixkat zaila, baina nire gustatuko litzaidake, adibidez, garrantzi berdina ematea, baina ja ez telebista munduan edo ez dakit sarien munduan, emakume eta gizonezkoen kirolei, baizik eta gehiago adibidez, neska bat aipatzen duenean X kirola egiten duenean edo mutil bat aipatzen duenean normatik pixkat ateratzen den kirol batean aritzen dela, nola desagertzea prejuizio hori edo gutxien jendea ez esatea ezer, gustora baldin badago jendea ikastea kirolak ez daukatela generorik, denok garela gai kirol batean aritzeko
eta ez daukala merito gehiago pertsona batek egiten duen kirolak gizona izateagatik edo emakume izateagatik. Ba bai, ojalá. Ba bai. Uste duzu baita ere, izaera kontua zerikusia duela. Hau da, azkenean ez hitzen gaituzten moduan ikuste aldatzen ari dela asko, ez aurrera pauso handiak egiten ari direla, baina baita ere agian emakumezkoi ez gaituzte saltxatu ahotsa, ez oiukatu edo esan. Zure ahotsa nahiko potentea da, oso ikusten zaitugu, ez? Nahiko ni sinisten zaitut, baduzelako hor konfiantza, ez? Izaten duzune modua, egia da, baina, klaro, ez da berti horrela, ez? Eta hori zer ikusia du, hau da, emakumezko bat baldin badauka izaera, txapalant esaten den moduan, ez? Igual kasu gehiago egiten dugu, baina baldin bada lasaiagoa eta... Ni ustez baietz, azken finean, emakumeon jarrerak eta gizonezkoen jarreak, txikitatik esitzen diren kontuak dira, ez da genetikoki horrela garelako, azken finean, gizarteak horrela ezitzen gaitu, eta emakumeari hori esan duzun moduan. Emakumeei erakusten diete, zuk egin behar duzu hau, ez apurtu prakak edo egin hau, eta gizonezkoa gizartean igotzen da zuhaitzara, jolasten du futbolera, eta azken finean hau denboran zehar mantentzen denez da ikasten eta barneratzen dugun zerbait, eta gero kirol munduan noski ikusten da, ez da kasualitatea gizonezko munduan egotea kompetibitate gehiago eta emakume munduan egotea adibidez lankidetza gehiago. Bada, urtetan zehar erakutsi eguten zerbait delako, eta bai egia da guztu dela azkenik urtetan hau aldatzen ari dela gutxinaka, alde batetik konturatu garelako, hau dela esitzen dugun zerbait, eta ondorioz, behin jakindan ondagoen arazoa aldatzeko errazagoa delako. Eta hori, kiroletan ere bai, gutxinaka ere bai ikusten da, geroz eta emakume gehiago daude futbol munduan, geroz eta mutil gehiago daude futbolan ez diren beste kirol batzutan. Eta gertatu alzaizue, eta aldean zaudeten emakumezkoi batutan limiteak jarri behar izana? Beste taldekiko gizon batzuei, edo kanpora kompetizioaren batean, edo ez egin horrela, edo ez... Noiz bai gertatu zaigu, ez da ohikoena, baina adibidez, txapelketa batean zerbait gaizki ateratzen denean, edo irabazi behar genuenean, baina zerbait gertatzen da eta galtzen dugunean, gehienetan gizonezkoek haserretzen dira emakumeak baino gehiago kasu hauetan. Hau ez du esan nahi emakumezkoek ez garela haserretzen, baizik eta erakusten dugula beste modu batean agian. Eta noiz bat gertatu zaigu, hori esatea, zeren negatibitatea hau ez gaitu inorra eramaten, galdu dugu edo hau gertatu da, baina, listo, aurrera eta urrengo tiraldira egitera zen bestela, ez dugu ezer lortzen. Eta agian bai noiz bat gertatu dela, baina ez da ez da ohikoena, ez da beti gertatzen den zerbait. Eta zer esango zenioke adibidez sokatira munduan sartu nahi duen emakumezko bati edo, beste gizonezkoena dirudien kirol batetara? Pasatuko dura superongi, badela kirol gogorra, gehien bat lehendabiziko entrenamenduak, delako ez dakizula pixkat ez dakizun ondi datozen kolpeak, bada gogorra ziera, baina gero pasatuko duela ongi, azken finean badalagoko oso giro ona, kirola gustatzen bazaio super gustora egongo delakoz, eta kirola azkenean gustatzen ez bazaio, ez delako ezer aldatuko beraz. Animatzea, saiatzea eta frogatzea. Bai, ez? Jende gehiago animatzen den eta jarraitzen duzuen ez, sokatiraren mundua azitzen. Ez dakit gero bide profesionalik badagoen edo izan zitekeen? Ez dago, uste dut ez dagoela sokatiraren bitartez bizi den inor, baina bai badagoela bi urtetan behin egiten dela mundiala, sokatirako mundiala. Iaz izan zen, uste dut zela Suedian, eta orain dela 3 urte izan zen Ipar Irlandan. Bada herrialden artean gertatzen den zerbait, eta egia da emakumezko talde gutxiago daudela, gizonezkoek baino,
osea, emakumezko talde gehienak etortzen dira Euskal Herritik, baina, bueno, osea, hori bada nola profesionaltasun handiena badela Euskadi bezala joatea, Euskal Selekzio bezala joatea, hori ja hautatu behar zaituztela eta horrela, eta orduan ja da nola... Bai, pixka top, ez? Bai, bada lo más top badagona. Eta, bueno, bada superesperientzia ona. Baina hori ez dut uste inor bizi denik sokatiraren aritik, osea, ez dut uste. Eta interesgarri diozuna, emakumezko talde gehienak Euskal Herriatik datoztela, osea... Bai. Ez? Bai, osea, badaude beste herrialde batzutakoak. Adibidez, Txina eta Taipei desberdintzen direla hien artean. Txina eta? Txina eta beste alde batetik badago Txina Taipei, badira nola beste zonalde bat, haiek badaukate. Osea, bai daude emakumezkoak, baina ez nire adinekoak adibidez. Absolutuaren taldearen barnean, badirela, absoluto bada 16tik gora, badaude talde gehiago, baina gero badago beste kategoria batzu badela sub-21 edo sub-20, sub-18. Talde horien barnean ez daude ja taldeak, osea, hain gazteak ez daude. Baude Euskal Herrikoak pare bat baino gehiago, eta gero bat zeukaten adibidez dut iaz ez dakit ze talde, bazegoen beste talde bat. Bagaude talde gutxi, gero helduagoak bai. Eta zergatik uste duzu baudela emakumezko talde gehiago Euskal Herrian munduko beste tokietan baino? Ez dakit, hemen lortu dugun dinamika eta giroaren ondorioz den, edo hemen daukagu pentsatzeko erabat non, osea, nire ustez Euskal Herri barruan badaukagu emakumeok, herri kirol munduaren barnean, nola pentsa erabat non egin dezakegula gizonezko egiten duten berdina, eta bada feminismoa eta bar landu den giro bat, uste dut. Eta ondorioz, azken finean horiek eragiten duelako emakume gehiago sokatirara sartzera eta ondorioz badaudenez nolabaiteko pertsona gehiago txikiek ere bai ikusten dituzte referenteak eta ere ikusten dutelako aukera. Baina, ez nago zior, azken finean herrialde bakoitza funtzionatzen du haien modutara eta agian bertan badago okerrago ikusia edo ez dakit. Ba, igual botatzen gara berdinera, ez? Osa, azkenean, estereotipikoki igual kanpotik ikusi daiteke oso gauza, hori indarra, ez dakit oso gauza maskulino bat bezala, ez? Estereotipikoki, Bai. Baina, karo, esaten duzuna, ez? Gero, lantzen baldin bada, feminismotik lantzen baldin bada, berdintasun batetik ez, hartzen baldin bada asuntoa. Gero, baita ere, hori esaten duzuna, ez? Igual Euskal Herrian, bai, arlo horretan, bai, balore batzu daudela, ez eta haien artean, feminismoa edo berdintasuna oso argi dago. Eta gero, beste alde batetik, ere bai, ni uste dut eragiten duela pixkat, Espainia mailan Euskal Herriko jendea ja daukala nola bortitzagoak direlaren estereotipoa, orduan da, ja daukazu asumituta. Llegatzen da momentu bat, non, ez dakit, baina adibidez, Zamorako neska batek ez zen sokatiran sartuko, esango uste duelako, ikusiko dutela nola askoz maskulinagoa, baina agian Euskal Herrikoek ja daukate asumituta hori. Estereotipoa barrenatuta daukagu. Ja, daukagu barrenatuta ja berdin zaigu, eta orduan, barnera. Bai. Agian izan liteke ez dakit. Interesgarria, bai, ni horretan ere pentsatu dut, agian izan daiteke horregatik, ez? Azken finean, bai. Euskal Herrikoak badira super borrokalariak, super indartsoak, eta ez dago Euskal Herriaren, esan nahi dut, beste kirol batzuk ez dira, sokatea eta herri kirolak badira nola Euskal Herriaren oinarrizko kirolak, orduan bada, badotozte bat. Euskera, Euskal Herria, herri kirolak, sokatira, denak bortitzak eta listo. Bai. Eta indartsuak. Oso interesgarria aipatu zuen guztia, Jone. Ja, bukatzear gaude. Espero gustora egon izan, ez dakit zerbait geratu zaizun hon esateko. Ez, pentsatuko banu agian ikortuko zitzaian zerbait, baina... Egin dugu repaso nahiko handia, eta nik uste jorratu ditugula, gako ez, gai gakoak ez, edo... Bai, anitzak. Mila esker etortzeagatik. Mila esker zuei gonbidatzeagatik. Bai, ez hau dain ordure, ez, ja, ja beto, garraitu genezake. Baina otziko dugu. Bale, Jone, mila esker. Eskerrik asko.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.